Surgery is sex, isn't it? Is it? You know it is. Surgery is the new sex. But I don't like what's happening with the body. In particular, what's happening with my body. Surgery is sex. Mila esker itxoiteagatik, arazotxo bat izango dugu azken unean, baina uste dute itxoiteak merezi duela horrelako gonbidatu batekin, ez da? Ordu betere itxoin genezaken, ez da? Merezi duela uste dut. Prentsaurrekoa aurtengo Dostia Sarietako bati buruzko izango da, David Cronenberg, dakizuen bezala. Ezinbestekoa da azken hamarraldiotako zinema ulertzeko. Ezinbestean genero puruetan hitz egiten dugu, fantasia, zientzia fikzio eta bar, baina espektro oso zabala hartzen du. Haren filmografia oso garrantzitsua da, ideia asko ematen dituelako kontzeptualak, visualak, bai errealitateari, bai giza espeziari buruz eta baita gorputzari ere. Ez dut uste profila askoz gehiago jorratu behar denik, oso figura importantea baita eta ondo ezaguna. Gauza bat argitu nahi dizuet. Badakizue gauean gala eta gero Crimes of the Future proiektatuko dela. Lehenbizi 20 minutu hartuko ditugu Cronenbergekin eta gero bi ekoizle etorriko dira eta elkarrizketa zabalago egingo dugu. Asko zarete saiatuko naiz ahalik eta galdera gehien hartzen. Hola, buenas tardes. Arratsaldeon, zorionak sariagatik, ohore bat da zu hemen edukitzea. Hain gertutik dizugun miresmena dela eta. Literatura hitz egin nahi nuke edo galdetu nahi nuke liburuak idatzi duzu, Konsumidos izenekoa, eta nidaki dela ez duzu beste eleberririk idatzi. Gogorik baduzu idazteko edo ez duzu gehiago argitaratu ez zitzaizulako esperientzia gustatu? Edo zein den arrazoia. Eta gustatu galitzateke baita ere beste gai bat aipatzea. Yes, I thought I would be a novelist when I was a young boy. Pentsatzen nuen autore bihurtuko nintzela, gazte nintzalarik, baina inoiz nuen pentsatuko zinema egingo nuenik, aita idazlean nuen, eta pentsatzen nuen ni ere eleberrigilea izango nintzela. Hogei urterekin eleberria idatzi nuen, eta 50 urte geroago idatzi dut hurrengoa, beraz denbora asko behar izatut hori egiteko. Zinemak harrapatu ninduen, baitu ninduen nolabait esateko, eta oraindik ere uste dut gaur proiektatuko den filma, Crimes of the Future, zustekoat izan zela niretzat. Ez da duela, 20 urte egin nuen, eta benetan pensatzen nuen zineman egin beharreko bidea agortua zegoela, ez duela 8 urte utzi nion bide horri, ez? Pentsatzen nuen, behar bada, beste eleberri bat egingo nuela, beste eleberri bat idatziko nuela. Gidoi bat idatziko banu ekoiztezina litzateken, arraroia litzatekelo edo ez oso komertziala bat ziurrenik eleberri bihurtuko nuke. Beraz, jarraitzen dut sentitzen nolabait idazlea naizela, eleberrigilea naizela eta behar bada hori, beste bat ere idatziko dut. Ez dakit noiz, ez dakit zeren inguruan, baina hor badago oinarrizko mugimendu bat, ez da, eleberriak idazteko. Congratulations for your career, Mr. Cronenberg. Zorionak, zure ibilbideagatik, Cronenberg jauna, zein izan da zure rema Viggo Mortensenekin
how is working with him? A History of Violence film artetikan gustokoena izan da, ez? Gustokoena izan da antzeslea, ez da? Ze harreman? Bueno, elkarrekin maiteminduta gaude, jarraitzen dugu maiteminduta egoten. About to shoot a western. Une honetan western bat filmatzera doa Mexikon, eta une jakin batean nik parte hartu behar nuen baita ere film horretan, pertsiona bat egin behar nuen. Ez dakit lagunak gara, lagun mina gara, oso harreman ona daukat, eta harreman ona daukat aktore gehienekin, baina kasu honetan bereziki, ez da, elkar ezagutzen dugu, elkarren lagun gara, elkarren familiak ezagutzen ditugu. Bigo aktore antzesle bikaina da, edo zein filmetan egon liteke. Hori da nik Bigorenganako sentitzen duena. Baina etzaio jola zeinen ona den antzeslea, zenbaitetan ez duzu paper bat izango aktore horrentzat, horregatik. Ez dakite nire film guztietan egon liteken, baina beste edozein aktore edo antzesle baino gehiago, bai, dudarik gabe. La pregunta es, ¿por qué esa tendencia de querer llevar siempre al espectador al... Zergatik eraman nahi duzu beti ikuslea muturrera, mugara? Yes. What about it? Why that tendency of pushing the audience? It's not so much that I'm pushing the audience, I'm pushing myself. And then I invite the audience to come Ez da ikuslea muturrera eraman dudana, mugara eramaten dudana, neure burua baizik, ez? Eta ikusleak ere hori bizitzea nahi dut, ez? Alfred Hitchcockek aspaldi esan zuen ikusleari buruz, and the audience were puppets, and he would manipulate them, and he would make them be afraid. eta esan zuen txotxongiloak zirela ikusleak, eta berak eramango zituela alde batetik eta bestera, barrera egingo ziela, zoriontsu egingo zituela beste une batean, eta berak kontrolatuko zuela dena, ez, txotxongilo hoien aurrean. Nik ez dut horrela ulertzen, ez da gutxigorik ere, ze nik nire esperientzia daukat, nire sentimentuak dauzkat gauzak egin nahala. Alegia, ibilbide sortzaile bat egiten dut. Neroren harremana munduarekin, hoiek txertatzen ditut, gero saiatzen naiz ikusten nola sentituko nintzateken hoiek asmatu, zea zerbait entretenigarria, divertigarria etorriko nintzateken hortik. Gero ikuslari zer esaten diot, begira, hori da ni pentsatzen ari nintzen une horretan. Hau da nik irudikatu dara, zuek nola ikusten duzu. Beraz, ni naiz ikuslea mugara eramaten ari, neure burua baizik. Neure burua da, mugara eraman nahi dudana. Me gustaría preguntarle, bueno, es un premio Donostia, es un premio a toda... Donostia saria ematen zaio ibilbide oso bati arrakastaz betetako eta sariz betetako hori. Jakin nahi nuke, zer sentitzen duzun horrelako aitortzak iristen direnean, ez da? Egin dituzun filmetan pensatzen zu, edo egontzaren leku hoietaz pentsarazten dizu, edo ez duzu hausnarketa berezik horren inguruan? Well, I'm lucky enough to have had quite a few awards in my life. I've been making films for 50 Bai, years. zorionekoa naiz, sari dezente jarri ditut bidean, 50 urte eman baitu ditut honetan, baina zoragarria da zure lana aitortzen denean. Batez ere, Donostia bezalako leku batean, non Historical background. kultura luzea, historia luzea daukazuen zinemaldiak aurrera egin du urte luzeetan, eta horrek bultzatzen hau etorkizunean ere aurrera egitera. They were basically saying, Garai batean pentsatzen nuen bizi osorako sari bat jasotzen zenuean esanten aizitzaizkizuela, geldila, ez, nahikoa da, baina ez, orain, bultzada moduan ikusten dut, ez, filmak egiten jarraitzeko. Enhorabuena por
por tu premio más que Bai, merecido. zorionak Pensando sariagatik, en ondo tu merezia. carrera como director, me venía Zuzendari una cosa ibilbide que horretan incluso burura ya etorri Kubrick, zait garai una batean conversación Turrikek que tuvo esan Kubrick con zuena, Spielberg, Kubrickek barkatu donde le preguntaba Spielberrekin, qué era para nun Spielberg galdetzen lo más desafiante para él zitzaion como cineasta. non Y zegoen él le erronka preguntó handiena que zinemagilea zen salir del aldetik. coche que le Eta bere llevaba esan cada día al zuen rodaje. Me preguntaba viniendo aquí, egunero ¿qué es lo filmak eta gunera más joatea desafiante como autotik director ateratzea. Beraz, después de zuri ere tantos galdera años bera con ingo David nizuke. Cronenberg? Hainbeste urte eta gero, non dago erronka nagusia David Cronenberg entzat? Nothing is difficult, really. Ez zerretzaite zaila egiten, ez da zaila. That's all I can say. Atsegina da. I've not had Hori da, any trouble getting dezakedan out of the car. guztia. Ez dut inolako arazorik izan, autotik ateratzeko lanera bidean batzuetan gidatu ere egiten dut. Autori, beraz. Buenas y gracias por estar aquí también. En sus Zorionak. películas suele plantear Zure muchas filmetan inquietudes sobre nuestras relaciones con la tecnología. Teknologiaren inguruko auzi asko aipatzen dituzu bideojokoekin, errealitate virtualarekin, telebistarekin eta bar. Zuk uste duzu aurreikusi dituzuen horietako batzuk bete direla, edo beteko direla, edo barkatu ze asmo dituzu etorkizun hurbilerako? Well, you know, one of the problems we had with translation here was because I have hearing aids. Itzulpen gintzarekin daukagun arazoetako bat da, nik entzunkailu batzu daramatzatela, eta baita ere duela gutxi kataratak kendu dizkiatelako, eta The last 75 years are gone. I now have new lenses. eta beraz, ja, ez dute, azken 75 urtetan bezala, bueno, erabili izan ditudan Bionic. betorko ez ditu erabiltzen, beraz, biunekoa da, ni naiz etorkizuna. Begoña, por favor. Sí, aquí. Yo le quería preguntar al señor Cronenberg. Bai, ni galdetu nahi nioke Cronenberg jaunari, La pregunta de si seremos zuk zer hori galdetzen diozu film honetan nean gai izango garan geure burua mutatzeko gure hondakinak jateko mundu honetan. Ez aldako zu konfiantzarik konpondu dezakunik egin dugun desastre honetan, eragin dugun desastre honetan. Yeah, I have my worries about how Bai, horrek kezka eragiten dit. Ez dakizten olako arrakasta izango dugun gauzak konpontzen saiatzen garenean, ez? Mundura bota ditugun hoien guztian, baina gogoa daukagun bitartean uste dute lortuko dugula. like the war in Ukraine. Ze gertatzena, bueno, zoramena daukagula inguruan, ez Ukrainiako gerra adibidez, horrelako gauzak, eta ez bakarrik klima aldaketa. Activity has contributed to. Eta horri guztiari eragin dio jakina giza espeziak, gizakiak. We have. Eta badirudi dena ondatzeko beharra daukagula gizakiok, hori horrela da, erreala da. Sigmund Freud I think it's a berak aipatu zuen, ez da? serious problem and it's a serious Beraz nik uste dute arazo larri baten aurrean gaudela, whether we eta galdera ere nahiko iluna da, konpondu dezakegun ala ez, ala urrunegi joan ote garen. Ez daukat erantzunik, enago oso baikor, eta hori aitortu behar dut.
Hi, Mr. Cronenberg. Thank you for Kaixo, Cronenberg existing, jauna, first of all. eskerrik asko bizirik In the egoteagatik, recent, existitzeagatik, past 20 hori years, hasteko. you've been doing incredible short Azken films 20 urteotan, by camera, consumed. I would like to hear the importance of the format. film laburrak egin dituzu. And if you could possibly tell us Zein da zure ikuspegia film laburrei buruz gaur egun? the next project with Vincent Cassel. Eta zure urrengo proiektuari buruz, Vincent Cassellekin egin behar duzun horri buruz? Zer esan dezakezu? Bai, urrengoa da, bai. Yes, I mean, I've always been interested in access. Beti interesatu izan zaite teknologiarako sarbide hori ukitzea, ez? Cameras, Eta teknologia digitala, kamerak, telefono mugikorrak, bueno, horiek erabiliz ere egin dezakezu film bat. Mobilon batekin, mugikorron batekin egin dezakezu film bat. Beraz, horiekin jokatzeko gai izan naizelako edo film laburrak egiteko aukera izan dut, teknologia inprofesionala ez den horrekin, ezta? Egin dituen azken film laburrak egiteko kamera oso eskuragarri dauden kamerakin edo mugikorrekin, telefono mugikorrekin. Crimes of the Future honetan ere, iPhoneekin filmatutako une batzuk ere badaude, ez dizuet esango zeintzu, baino pantailan konturatuko zarete. Eta horrek harritu egiten hau, miretsi egiten hau, ze garai batean zinemarako teknologia nahiko konplexua zen eta jarraitzen du izaten, baina kasu honetan nahiko eskura daukagu, ez? Adibidez, ahotsa alde batetik grabatu ahal izatea eta gainerakoa bestetik eta gero hori guztia batera lotzea, montatzea eta bar, hori arazo bat zen hasieran, baina, bueno, esan behar dut niri gustatzen zaidala teknologiarekin esperimentatzea, ez? Realizatzaile gaztek hori guztia erabilita, teknologia hori erabilita, asko lortu dezakete, lan ona lortu dezakete. Ni filmak egiten hasi nintzenean, 70ko hamarkadartan, New Yorken underground mugimendua bizirik zegoen, eta esaten zuten ez duzu Hollywoodeko sistemako parte izan behar, ez? Hartzazu kamera bat eta egintzazu film bat edozein momentuten. Une hartan asko zailagoa zen hori egitea. Baina hala ere hori kitzikagarria zen, zirraragarria zen. Pentsatzea hori egin zen ezakela, ez? Hori aurkikuntza bat izan zen niretzat, konturatzea film bat egin ezakela. Ze Toronton, Kanadan, bizi naizen lekuan inork ez zuen zinema egiten. Beti Hollywoodetik etortzen zen, Europatik, baina ez Kanadatik edo Torontotik. New York Underground mugimendu horrek hori esan zuen, ezta? Zuk film bat egin dezakezu eta hor ikusten ditut baita ere film laburrak, alegia, hain eskura dagoen teknologia hori erabiltzea filmatzeko. The Shrouds izena du nire urrengo filmak, Vincent Cassellekin egongo da, ez da film frantsesa, naiz eta hori izan antzez de hori agertzen den, Learekin lan egin dut. Eta, bi aktore horiekin berriz lan egiteko desiatzen nago. Eta oso proiektu pertsonala da niretzat. Ezagutzen nagoenek badakite ze parte diren autobiografikoak, baina zenbaitek ez du, jendea ez da konturatuko hori ikusiko du zagertatuko den, baina asmoa daukat Toronton filmatzeko eta udaberrian filmatzeko. Cronenberg jauna. Ni jakin nahi nuke gazte zinenean eta zineman abiatu zinenean, beldurra sentitu zuen gauza komertzialak egin nahi ezen dituelako, behar bada ekoizle batek bultzatzen zintuelako edo ez zizun beldurrik eman gune beltz batean sartzea, zulo beltz batean.
No, I was never really pushed by producers to do Ez, commercial things. ekoizleek egin duten inoiz bultzatu film komertzialak egitera, ez, nik hori enuen egin, beraz, eninuten bultzatu. Nik bi film egin dituen, Underground, estilokoak, lehenbiziko Crimes of the Future ura, izan zen aietako bat, 70ko hamarkadan egin nuena, eta berria joan den urtean filmatu nuen, baina gauzak ez dira hain errazak, nien naiz Hollywooden bizi, ez daki badaki zuen, baina nik ezer egiten ez baldin badut inori, ez zaio ajola. Ez dauzkate ekoizleak, bueno, ni ez bultzaka edo presionatzen egunero. Edo denbora guztian. Egina izan ditudan filmetako batzuk komertzialak izan dira, naiz eta etzen hori nire asmoa, beldurrezko eta zientzia fikziozko film hoiei dagokienez, bazeukaten leku bat hoietako batzuk, beste batzuek ez. Film batzuk, bueno, zailak izan ziren filmatzeko, baina gauzak ez dira horrela txuri beltzean, ez dira inerrazak esan nahi dut. Nien naiz realizatzaile inozo bat, benetan ekoizlea gainean dituenak denbora guztian, eta, bueno, behar bada, gero agartuko dira pare bat, hori bai, gero ikusiko dituzu, horietako pare bat. Bai, bigarren zatira pasatuko gara, eta hor bai, zentratuko gara, mesedez Crimes of the Future filmean, eta orain bai, ekoizleak gonbidatuko ditugu. Pues aquí tenemos una pregunta. Bai, badugu galdera bat. Mr. Cronenberg, what prompted Cronenberg jauna, the movie about your own death? zer eraman zaitu zure eriotzari buruzko film bat egitera? Neronen eriotza? Zer esan nahi duzu? Bai, nik uste denok egin behar dugula film bat gure eriotzari buruz, nik uste gauzak asko argitu lituzkela zuretzat adibidez, ez? Gauza meditatibo bat dela esango nuke. Ni naiz erlijiosoa, ni ateoa naiz, erabat. Eta erlijio gehienek bultzatzen zaituzte zure eriotzan pentsatzera, eta filosofia gehienek ere bai, ezta? Beste zenbait gauzaren artean, bizitza zer den eta zer ez den, horren inguruan hausnartzera eramaten zaituzte. Errealizatzaile naizen aldetik, Neronen gorputza izan da nolabaitazeko abipuntua. La muerte de David Cronenberg da oraintxu egin dudan film hori, ez da? Gorpu bat sortu dugu slasher telesail baterako, Kanadan egin zen telesail hori, eta nik parte hartu nuen. Nahiko gaiztoa zen pertsonaia hori, eta azkenean hilda amaitu zuen izozkailu batean. Beraz, gorpu horian zegoen, eta efektu berezikoei eskatu nien, hori, gorpu hori etxera eraman ezakeen, eta hori ohera eraman, alabaren ohera, jada han ez dagoena, ezkonduta dago, eta bere etxea dauka. Beraz, gorpu hori neukan, etxean. Eta harreman oso estua nuen berarekin, noski, efektu bereziak egiten dituztenak, maskara bat jarri zidaten gainean, eta orduan silikonazko bertsio oso errealista da, baina hilda dago. Beraz, pixka bat ondatzen ari zen, baina pentsatun, zerbait egin behar dut gorpu horrekin, ze harreman bat daukat, arekin. Eta empatia maila bat ere badu. Beraz, 59
segundu egin nuen bere heriotzari aurre egin behar dion pertsona bati buruzko film hori egin nuen. Argi zegon hori egin behar nuela. Maila sinematografikoan. Kaixo Hiruroi, galdera bat daukat, Hirurontzat. Hasieran Cronenberg jaunarentzat baino nion egin, baina egin nahi, baina ni jakin nahi nuke baduzuen aholkurik gazte errealizatzaileentzat. Arrisku handiak hartu dituzue eta hori zoragarria da, baina zein izango litzateke zuen aholkua? Aholkuak ematea oso zaila da. Erabilgarriak izango diren aholkuak. Alegia, ze gauzak asko aldatu dira. Ni orain dela 50 urte hasi nintzen zinea egiten, eta dena zen ezberdina, ez bakarrik teknologia, ekonomia mundiala, politika, dena aldatu da geroztik. Beraz, ez zait iruditzen nahikoa dakidanik inori aholku erabilgarriak emateko. Zer esan dezaket? Maila orakarrean, sendoa izan behar duzu, indartsua izan behar duzu, zure mugak onartu behar dituzu, talentua badaukazun ala ez, hori jakin behar duzu eta aitortu behar duzu. Ez da nahikoa pentsatzea, ni errealizatzailea izango naiz, edo izan nahi dut, ez? Futbolaria izan nahiko bazenu bezala, ez da? Baina talentua baldin badaukazu, erresistentzia baldin badaukazu, nire semea realizatzailea da, eta duela 8 urte esan nion, uste dut bukatu dela, ez daukat gehiago sufritzeko asmorik, ez? Orduan, ez du zinema gehiago ingo, eta berak esan zion, ni prest nago sufritzeko, eta esan nion, ederki dago, ze sufrituko duzu, eta 3. Film luzea amaitu berri du, eta, sufritu du, baina gauza pertsonalak daude, zuk bakarrik ezagutu ditzakezunak. Horregatik, aholku teknikoak bai, baina bestelakorik edo etzait okurritzen, ez filosofikorik, aholku filosofikorik edo bizitzari buruazkorik. Gehienetan jendeak semeak, ilobak, seme alabak eta bar bialtzen dizkidateneak esaten diet, ez, etzazu egin. Baina insistitzen baldin badute, orduan esaten diet, bizitzan beste zerbait egin badezakezu, egintzazu lan honetaz gain. Ze soilik zinean karrera bat egiteko, ibilbide bat egiteko prest dauden horiek ez daukate beste zer eginik, ez daukate aukerarik, beraz. Zaila izan zen hasi nintzenean, eta esango nuke areta zailagoa dela orain, beraz ez da lanbide arin bat, ez da? Ez ados nago Cronenberg jaunak esan duen horrekin. Nik arinago hitz egingo dut, edo leunago, postpixkat emango dugun. Sufritzeari dagokionez. Sufritu egingo duzu bai, baina ziurtatu ezazu benetan sinesten duzun proiektuetan sartzea eta benetan sinesten duzun zuzendariekin. Ze historio asko pasatuko dira zure maitik eta nik uste dute benetan implikatu behar duzula benetan egitea ezinbestekoa den hoietako batean, ez? Merezi duen historia hoietan. Davidi galdetu nahi nioke, zu erreferentziatzat hartzen duten hoiei buruz, ezta? Nola sentitzen zara eredu zaren alde horretatik? Ekoizlei zera galdetuko nieke? Ia arau orokorretik ateratzen diren film hoietan parte hartzerakoan, pixka bat jauzi bat, ez? Fede jauzi bat egitea ote den. Well, it's very satisfying for me to have people say to me that I was an... Bai, gustuakoa dut jendeak esatea, inspiratu egin ditudala, edo eredu bat hori oso atsegina da. Eta, asko pozten hau, baina nik ez dut horregatik egiten zinea. Jules Duponot
izan da laguntzaile fina, beti babestu izan hau, eta nik bera babestu izan dut beti. Beraz horrek famili bat ematen dizu, ez? Errealizatzaile familia bat ematen dizu, zure adinekoak ez direnak, ez da? Eta intentsidadearen aldetik edo bakide dituzu. Eta, bueno, horrek oso posten hau, eta horregatik zinema egiten jarraitu nahi dut, eta... Si entendí exactamente lo que me estás preguntando. El hecho de arriesgar por películas que igual no tienen... Arriskuak hartzen dituzu ez, behar bada film batzuk ez dutelako alako ibilbidea izango. Ez dakit, behar bada Marvel film batek beti izango du arrakasta, ez arautik ateratzen den horrek baino, ez da? Nola sentitzen zara nitxo moduko autore horien alde egiten duzunean? Film independente bat egitea oso zaila da, denbora asko behar izaten da, eta niretzat soilik mereziko du benetan ezinbestekoa baldin bada, ez da, osea, beharrezko alde horretatik, ez? Marveli dagokionez, bueno, ez ditu balio nire bizitzaren 2-3 urte, Hay una pregunta ahí atrás. Bai, galdera bat dago ratzean. Kaixo, hasteko enora zorionak sariagatik, eta gero 3 galdetu nahi dizuet. Nolakoa izan da Kristen Stewartekin eta Josh Duxekin, Lea Seydoux-ekin lan egitea film honetan? Eta eszenain grafiko horiek egitea? Bai, nolakoa izan zen Kristen Stewartekin eta Lea Seydoux-ekin lan egitea? Eta eszena hain grafiko horiek egitea artista horiekin? Bai, beldurgarriagoak diren eszena horiek, ezta? Bai, oso adierazgarriak diren eszena horiek. Bai, ulertzen dut. Bueno, Lea eta Kristenekin lan egitea zoragarria izan da. Gehienetan harreman ona izaten dut nire aktorekin, erantzezleekin, eta kasu honetan ere halaxe izan da Kristen eta Learekin. Bi emakume oso ezberdinak dira eta aktore oso ezberdinak baita ere, baina zuzendari gisa ikasten duzu edo ezagutzen duzu aktore bakoitzaren testuingurua, zerekin egiten duten lan ondo eta ezain ondo, eta orduan oso naturala izan zen harremana ona, biak oso atseginak izan ziren eta oso onak beren lanean. Kristenek benetan harritu egin inun, ze inoiz nuen ikusi horrelako paper bat egiten, ezta? Ikusi gabe nengoen oraindik horrelakorik, eta oso profesionala izan zen, oso gogotsu egin zuen lan, eta zoragarria izan zen. Gero, alderdi grafiko horiei dagokienez, gauza berriak asmatzen ari baldin bazara, edo garai batekoak erabiltzen badituzu, Carol Spearekin lan egin dut ekoizpen profesionalarekin, ia 50 urte daramatzat berarekin lanean, eta zenbait diseinatzailearekin lan egiten dugu, baina asko ordenagailu bidez egiten da, ez da hain fisikoa, baina lana berbera da, nik gidoia idatzi nuen, eta xehetasun asko ematen ditut, giroa, diseinua, argiztapena, hori guztia ondo zehazten dut.
baina jakina ez da gauza bera hori sortzea. Beraz, pertsona batzuek gidoia irakurtzen dute eta gero galderak egiten dizkitzute, ez da, hau da nahi duzuna, hau ez duzu nahi, bueno, gero irakurtzen dugu gidoi hori eta behar bada irutzen zaigu egingarria dela, baina ondoren diseinu ikusten duzunean, behar bada ez da guain ondo. Orkidearen ohea, non Viggo Mortensenen pertsonaia ikusten dugun etzan da, hasieran armiarmarena deitzen nion, ze forma hori ukitzea nahi zuen, baina gero diseinatu genuenean ikusi genuen ez zuela ondo ematen. Eta fisikoki gainera, etzen posible nik pentsatutako ura egitea. Orduan, beste buelta bat eman behar izan genion. Organiko izaten jarraitzen du, baina orkidearen ohea deitzen diogu, lore baten ohea. Beraz, hor prozesu bat dago garatzen goaz, besteekin batera gauza garatzen goaz, haiek iradokizunak ematen dizkizute. Nik ez dut oso ondo, nien naiz oso marrazlari ona, marrazketa naiz ondo moldatzen, eta horregatikan behar ditut laguntzaileak eta gauza bera jantziekin, ez da? Horren garapen lan bat badago, denbora dezente behar izaten da hori egiteko, eta aldatzen dijoa. Adibidez, filmatzeko prozesu horretan harremana daukazu antzezlekin edo aktoreekin, baina aurre prestaketa horretan, bueno, hor ikusiko da, ez? Gero arrakasta izango duzun, ondo aterako dan, ala ez, ez? Aurre prestaketa horretan gertatzen dira gauza horiek guztiak. Lantzen dira horiek guztiak. Kaixo, karrik asko. Askotan esan da, zure zinema haundia dela, eskaintzen diguzulako ikusi beharrezko ez genuken zerbait erakusten diguzula. Ea, ados zaude horrekin, jakina. Yes, I think there's some truth in that. I think Bai, neurri batean egia dela esango nuke. Aipatu duzun hori. Bada denbora bat, adierazpen batzuek egin dituena, artearen krimenari buruz. Artea, bere oinarrian edo funtsean kriminala da, eta gauza bera, esan daiteke artistei buruz. Zeintzen ere argudioa, Freuden idei hartatik abiatu nintzen, zibilizazioa mendekoak sortzea dela, hortik datorrela indarkeria, bortxakeria eta bar. Baina jende gehienak ez ditu horrelako gauzak egiten, eta horregatik daukagu izarte bat, non, gu elkartu gaitezken, elkar akabatu gabe, oraingoz behintzat. Eranzten du ekoizleak. Baina arteak zer nahi du, inkonsienteara jo. Primitiboak diren hoietara jotzea. Eta gu artista garen aldetik horixe esploratzen ari gara, ez? Ezkutatuta dauden hoiek, galerzita daudenak, eta gizartean egin behar eliatekeenak. Baina espresatu behar dira, hala ere, ulertu egin behar dira, eta alde horretatik bai esango nuke zinemaren erakarpena badagoela horretan, alegia galerezita dagoen horretan, debekatuta dagoen horretan, ez dakit, sexua, adibidez, errepresio momentu batean, non sexua ezin zileken pantailan erakutsi, eta beste gauza ilunagoak ere bai. Crimes of the Futureen ikusten diren beste alderdi ilun hoiek bezalakoak, eta espero dut krimen gehiago egitea etorkizunean, film gehiago egin da. Bai, galdera bat.
artista zaren aldetik ikusita 30-40 urte gerogo profeta izaera zuten haiek diagnostiko bat eman zutela, adibidez gizarteak teknologiarekin daukan harremanari daukionez, edo behar bada uste duzu zure filmetako batzuk oso ezkorrak direla. Bueno, askotan esan izan dut, niretzat errealizatzaile naizen aldetik, ez dela nire lana profeta izatea, nien nahi saiatzen etorkizuna iragartzen. Ez da iradokitzen ere, ni naiz politikaria eta ez daukat iradoki beharra nola konpondu etorkizunean, konpondu beharreko zenbait gauza. Baina jendeari adibidez, gustatzen zaio hitz egitea bideo jakin batez, telebista interaktiboa, internet hori guztia aurre ikusi zuena. Baina, artista gisa, nik uste duz, antena berezia dauzkagula, oso sentiberak direla, ezinbestean entzuten ari zara, eta antena hoiei eskerba, sensore hoiei eskerba gehiago jasotzen duzu, eta narratibak sortzen ari zara, antena hoiei esker jasotzen duzun horretatik abiatuta. Xurgatzen duzun horretatik abiatuta, eta azkenean bai, etorkizunari buruzko gauza batzuk iragartzen dituzu, edo aurre ikusten dituzu. Beraz, ez da hori bultzatzen nauena, nien naiz predikatzen edo aurre ikusten ari, iragartzen ari, nik ez diot jendeari esan begira, hau gertatuko da, baina azken batean, zenbait gauzatan, ikusten dut, beldurgarri xamarrak diren gauzekin, ez da? Edo oreka galduaratziko digutenak. Gauza horiek agertzen dira filmetan, eta gero zuk erreakzionatuko duzu kontu horien aurrean. Gracias, David, por estar aquí con nosotros. Mila esker, David, hemen egoteagatik, hemen gurekin egoteagatik. Uste dut, autorengan badagola puritanismo edo autozensura bat. Zuk inoiz sentitu duzu norbaitek zensuratu nahi izan zaituela? Ideiei dagokienez, baina baitare ekonomiari buruz finantzabide falta, edo zein dela ere zentsura mota hori. Yes, well, there's always, you don't make films in a vacuum. You make them in a Zuk ez duzu film bat egiten inguru huts batean, ez testu inguru sozial, ekonomiko eta kultural bat daukazu, beraz presioak beti egoten dira. Askotarikoak gainera, era askotakoak, eta horrek bultzatuko zaitu, aurrera joaten lagunduko dizu, edo alderantziz porrotera. Teknologia asko behar izaten da film bat egiteko, eta jende asko ere bai, lanerako, eta besteen dirua ere bai. Horregatik ez da ezoikoa, posizio batean zure burua aurkitzea, non autozentsura eragingo diozun zure buruari. Ni saiatzen naiz hori ez egiten, ez? Eta nire film batzuk zati batzuetan behintzat zentsuratu izan dituzte, hori esan beharra daukat. Alderantziz, berriz, presio handia dago barrutik datorkidana, nik nahi dudana egiteko. Eta da pixka bat ume batena, ez? Nik nahi dudana egin nahi dut, ez da? Gogoak ematen didana egin nahi dut, baina hala ere, beti behar ditut, ekoizleak, film horretan lagunduko dutenak, eta, hori konplexua da, ez, finantziazioa lortzea, bai, parte bada, baina ekoizleek jende egokia behar dute lanerako, eta
Crash, adibidez, Robert eta biok elkarrekin egin genuen, eta hor presio handia izan genuen filma aldatzeko, laburtzeko, rating hobea lortzeko estatu batuetan, leku askotan zentsuratu izan zan, eta hori ezinezkoa izango zatekeen, ez da, bakarrik egitea, ez laguntza behar duzu produkziorako, ekoizpenerako, eta gero aktoreak ere, antzesleak ere behar dituzu prest egongo direnak, zurekin film hauetan lan egiteko, nahiz eta jakin presioak izango dituztela. Ausart jokatu behar da, oikotik kanpo, oikotik at lan egiteko. Ikusten duzuen bezala, erantzuna bera ere nahiko konplexua da, gauza asko daude, alderdi asko daude, dirua, nahi duzunerako filmak egitea. Horregatik esan dut, ez dala erraza aholkuak ematea, ni esaten ari naiz zaila dela, eta hori, alderdietako bat besterik ez da, erabakitzen baldin bat duzu zinea egitea, zineman abiatzea. Badago beste filmik zure filmografian beste remake bat mereziko lukeena. Eta une jakinen batean zure gidoirik utziko ote zien nioken beste zuzendari bati, eta nor uste duzun gai izango litzatekela horri egiteko, lan horri egiteko. No, I would never really want to remake any of my movies. Ez, enuke remake bat egin nahiko. Behin eginda daudenean, halaxe eginda geratzen dira, ez? Beraien garaiko produktu bat dira, beraien lekukoak. Telesail bat badago, orain, Richard Weisz egiten ari dana, Inseparables nere filmean zegoenak, Rabbit film bat ere egin nuen. Hasierako filmaietan, askotan esan izan zait, ez da, behar bada remake bat egin diteke. The Fly, adibidez. The Flyren ondorez bai egon zan ondoren beste bat, eta remake bat ere eskain ziaten, baina ez horrek ez dauka interesien niretzat, nik egin dut, eta benetan hori beste testu inguru batean pensatzea eta ez dakit interesgarria izan daiteke ikustea, baina nik uste dut realizatzaile batek ez duela nahi remake bat egitea, ez utzi hor dauden leku horretan, iraganean. Eta beraz, pentsatzea beste norbaitek egin beharko lukela Crimes of the Futureen beste remake bat, ez, hori ez zait bururatu ere egiten. Ez daukat inolako joerarik horretarako, ez pentsatzeko ere. Remake Crimes of the Future. I can see that. Behar badazuk egingo duzu remake bat, ez da Crimes of the Futurena, bai ikusten ari, sentitzen ari nahi zuk egingo duzula. First of all, congratulations on your award. Azteko zorionak, sariagatik, eta jakinda zu erreferente bat zarela beldurrezko zinemaren arloan. Jakin nahi nuke zein dan zure ikuspegia Midsommar bezalako film batzuen aurrean. Ze jendeak uste du beldurrezko film hoien esparru berria, begira nik ez daukat ikuspegi jakin bat edo iritzi jakin izenik, ez ditut pelikula berri horiek ikusten, ez dute genero hori jarraitu, zehazki hori ez dute jarraitu. Garai batean bai egiten dituen beldurrezko filmak eta interesa handia neukan, ez garai hartan egiten ari zen horren inguruan, ez da. Kasu honetan, ez dakit, Titan bai beldurrezkoa da, eta hor bai sentitu dut interes bat, ez? Ikuspegi oso zehatza zeukalako, baina benetan ez daukat beste
ezer horretaz hitz egiteko, ez ditut ezagutzen analizatzaileek, ez ditut ikusi filmak, bai hemen azken film bat, barkatu azken galdera bat. Zorionak, marra gorri batzuk badituzu gai batzuen inguruan, ze badirudi ez daukazula beldurrik ezer egiteko, baina behar bada gai jakinen bat bai, film batean aipatuko zenukena. Txakurrei buruzko filmik ez dut egin. Behar bada, etorkizunean, ia tabu izango litzateke gai hori, ez da? Nik ez dute horretan pentsatzen egia esateko. Catherine Breal erreiztetzaile frantsesarekin egonda nago. Eta haren filmetan batez ere sexu kontuak hartzen ditu kontuan, eta beste egoera batzuetan porno joko litzateke, ze aktorek sexu harremanak dituzte pantailan, eta ni oso pozik nago berak hori egitea, ez bestela nik egin beharko nuke, baina ez zait berezik interesatzen hori egitea adibidez, ez da? Gauza batzuk egiteko modu izan genuke zinean, baina behar bada ez zaizkit oso interesgarriak iruditzen. Ez beldurra dukadalako, ez diodalako baliorik ikusten, naiz eta esten asko filmatu ditudan, bai sexu estena asko. Baina nik uste dut testu inguruaren arabera egiten ditugula lan hauek, ze nire zinemaren helburua ez da jendea harritzea, ez da, lehen txakurrak aipatu ditut, ez da, ze behar duzu, txakurtxo oso poli bat eta kamera baten aurrean hiltzea, eta hor izugarrizko erreakzioa izango duzu, interneten eta bar, eta kontua bertan bera utziko dizute bizitza osorako, baina artistikoki horrek ez dauka zer ikusik maila sortzailean, ez da, xok hori, kolpe hori ematea, ez zait interesatzen. Nik pensatzen dut, interesgarria da niretzat, ez dakiz zer esan nahi duen, baina narratiba bat sortzea, behar bada ulertzeko zergatik sentiarazten nauen horrek era batera edo bestera, ez da? Eta zuek bidaia horri jarraitzen diozue ikusle moduan, ez? Adibidez, gure gorputzak aldatzen joatea, ez teknologiaren ondorioz, edo gure ingurumena, hori beti interesatu izan zait, eta oraindik ere interesatzen zait. Azken filmean, pertsona batzuek plastikoa jan dezakete, eta bizirik jarraitu nahi zute. Berriz esango dut. Hor ere ez dago aurre ikuspen bat edo iragarpen bat, interesgarri iruditzen zait, eta aukera bat izan liteke, eta zientzialari batzuek esan dute, sortu dutela plastiko bat jendea jateko gai izango dena, eta bakterio batzuetan oinarrituta daudela, eta hori, zirraragarria iruditzen zait. Eta bakteria asko dago horrelako gauza eroak egiteko gai edo aukerak emango dutenak, eta orduan, ikusten ari gara etorkizunean zerbait egingo dugula, baina hori ez da ni pentsatzen dudana film bat egiten dudanean. Baina ikusten duzunean edo hori bururatzen baldin bazaizu, esango nuke zilegi dela hori botatzea. Nik horrela erreparatzen diot gaiari. Kontua ez da esatea, ni izan nintzen hau egiten lehenbizikoa edo hurrengoa film batean. Prentsa horreko batera etorri gara eta masterclass bat jaso dugu horregatikan mila esker David Cronenberg aurtengo Donostia sarietako bat eta gainerako taldekidei ere bat Crimes of the Future gaur ikusiko dugu gauean Robert eta Laurari mila esker eta zorionak film horregatik. Eskerrik asko.